Espainia erdialdeko mendi honetan, oreinak, azeriak, basurdeak, behorrak eta zaldiak aske bizi dira. Bizitza osoan zaldi eta behorrekin lan egin eta horiek egoera basatian aztertu ondoren, ondorioztatu dut gure zaldiek eta guk gutxiago sufritu genezakela eta zaldi eta behorren heriotzak ere saiestu genitzakela beraien izaera zein den ezagututa. Behorrak eta zaldiak zaintzeko eta hezteko erabiltzen diren bideak beren naturaren kontra doazelako. Animalia baten izaera zehatz-mehatz ulertzeko, animalia hori egoera naturalean aztertu behar da. Horregatik askatu nituen potokak, hau da, euskal poniak, betidanik mendian bizi izan direnak, giza harremanik gabe bizi eta ugal zitezen, eta jendeak ikus eta azter zitzan. Helburu hau duen proiektu bakarra da Europan. Basati bihurtutako beste behor eta zaldiak bezala, taldeetan bizi dira, behor talde bat eta zaldia, moxalak bakean eta seguru azten laguntzen diena. Adiskidetasunak eta beraien jateko, lo egiteko eta elkarrekin mugitzeko beharrak lotzen ditu. Hau Pintxo da, gure zaldi zaharrena, eta bere alboan indar dago, bere betiko maite kutxuna. 9 urte daramatzate elkarrekin. Zaldi eta behorrek nahiago dituzte erlazio egonkorrak. Izaki sozialak dira eta harremanak sortzen dituzte beraien artean. Bizitzan aurrera egin ala, harreman horiek garatu eta aldatu egiten dira. Lehena, harreman estuena, ama eta bere moxalaren artekoa da. Ordu batzuk baino ez dira igaro moxalau jaio zenetik. Normalean, behorra taldetik urruntzen da karena kanporatu arte, moxala eta amaren arteko harremana estutu dadin. Hala ere, osto, gaztea da eta lehenengo moxala edukitzeak sortu dion segurtasun faltagatik, taldeko babesera behar baino lehenago itzuli da. Moxalek, lehenengo egunetan ez dakite ikusten dutena interpretatzen, eta usainaren eta ukimenaren bidez ezagutzen dute beraien ama. Erditze usainak, ostoren amatasun sentimendua indartu egin du. Ostok bere moxal jaio berria, haren aita txito ezagutzera darama, eta tormantos gazteari tartean ez sartzeko hartarazi dio. Hasieran, moxal jaio berriak mugitzen den edozein gorputz handiagori jarraituko dio. Horregatik, ostoren lana da moxala gertu izatea, hark bere kabuz nori jarraitu behar dion ikasten duen arte. Bai mundu berria, dena ez ezaguna da, ikasteko asko dago. Adibidez, lurrean etzaten ikasi beharko du, praktika kontua da. Moxalak, ostoren gorputzaren azpian sartu nahi du bere burua, baina oraindik ez daki zergaitik edo zer egin ondoren. Bat-batean behar duen lekuan jarri du burua, eta hor bai, saria jaso du, pare bat errepikapen eta jakingo du nora jo. Eki atzo erditu zen, eta moxalak errapearen usainari jarraituta esnean onbilatu badaki. Hala ere, oraindik ez daki titia behar bezala hartzen esnea edan alizateko. Amek 11 sentipen eskaintzen dizkiete moxalei. Eki moxalari laguntzen ari zaio. Moxalaren bestaldeko hankari atxeden emanez, errapea gerturatzen dio. Titia kentzen dionean, beste hankari emango dio atxeden, moxala errapera iritsi ez dadin. Txilarrak ziztada egin dio. Sentipen berria da hori ere. Lauazkan ibiltzea erraza da, baina trostan ibiltzen ikasteko eguna behar izaten dituzte moxalek. Hainbeste dago ikasteko, tarteka lokuluska bat egin beharra dago.
Ekik ez gerturatzeko ohartarazi die beste behorrei. Iaz bere lehenengo moxala galdu egin zuen, eta kontu handiz ari da zaintzen bere moxal jaio berria. Mehatxuak eta erasoak erabiltzen dituzte besteak urrun daitezen, arrazoi ugari tarteko. Ez dira nagusitasun edo boterearen adierazle, seinale bat baizik. Alde mendik, utzi bakean. Batzuetan, harreman bat babesteko egiten dute eta beste batzuetan berriz bakean utz ditzaten. Amak badaki moxalak edonora jarraituko diola. Erronka hauen bitartez, moxalak propiozepzioa eta oreka garatuko ditu. Moxal jaio berriak eta bere urtebeteko anaiak hankak amari izarri jarraitzen diote. Gabon zaldia ere atzeti doa eta irtenbiderik gabeko toki batetara iritsi dira. Hanka bere anaia txikiarekin jolasten hasi da. Anaien artean harreman estuak sortzen dira. Hanka jolasean zakarra den arren, izarrek badaki jolasean ari direla eta minik ez diola egingo bere anaiari. Izarrek 27 urte ditu eta jakintsua da. Itaia eta bere alaba Birka, Zabal zaldiarekin elkartu ziren lehengo urtean. Zabalek, Birka beoka, bere alaba izango balitz bezala tratatzen zuen, eta hil jarri zenean ez zuen estalina izan. Horregatik, beokak beste leku batean bilatu behar izan zuen zaldia. Baina Itaiaren moxal beltza ordea, 4 egun besterik ez dituena, Zabalen lehenengo alaba da. Moxalak bere amaren gorotzak jaten ditu, este bakterioak lagungarriak izango dira haren digestio eta osasunerako. Egunero zerbait berria ezagutu eta lantzen dute, eta hura menderatu arte aritzen dira. Moxalunik garagarrak irabaztea ikaragarri gustatu zaio. Itaiaren moxalak aldiz, oraindik ez daki horretan. Moxalarrak interesa piztu dio. Moxal emea, moxalarra usaintzen ausartzen da. Baina moxalarra beldurtu eginda eta bere amaren doa. Birkak abisu bat ematen dio, ospa hemendik. 2 urte ditu eta lehenengo moxala du. Itaiak baino beldur handiago du jaioberriaren segurtasunari dagokionez. Aho mugimendu hau ez da men egitearen seinale. Horren ordez, beretzat sozialki egoera gehiegizkoa dela erakusten du. Mugimendu horrek amaren titi hartzeak emandako segurtasuna gogorarazten dio. Zabalek badaki zeintzuk diren bere behorraren gorotzak, gertuegi dago, eta pixa egin du gainean, berarekin dagoela adierazteko. Zaldiek beraien taldeko bakea mantendu eta babestu behar dute. Familiako zaindariak dira. Moxalak lasai hazteko ez dute liskarrik nahi. Moxal txikia komunikatzen ikasten ari dira. Elkarreragin sozial guztiek amarekin dute zerikusia. Koordinazioa ere praktikatu egin behar dute.
flemen egiten ari da. Ahosapaian duten organo batera airea sar dadin, goikaldeko ezpaina igotzen dute eta sudurzuloak itxi, sudurretik usain ezin daitezkenak antzemateko. Zaldientzat eta behorrentzat, usaimena da ingurunea ezagutzeko zentzumen nagusia, ez ikusmena. Moxalek honela ikasten dute, arakatuz, inguru aztertuz, akatsak eginez eta zer egin dezaketen konturatuz. Beren kabuz ikasten dutenez, inguruneak eskaintzen diena erabiltzen dute ikasteko. Hona hemen erbi ederra. Semea aitarekin doa. Amak ezusteko eman dio garagarrak irabazten. Zeruak goxo-goxo usatu du Moxala. Amaren lepo azpitik igaro, atzera begira haren paraleloan jarri, errapera hurbildu eta bultza egin esnea ateratzeko. Hau da titia hartzeko Moxala garatzen eta menderatzen ari den teknika. Testurak, zaporeak, usainak eta gauzak erabiltzeko moduak. Guztiak aztertu behar dituzte. Zulo, zeruaren urtebeteko alaba da. Moxala amarengana gerturatzen den bezala gerturatzen da Zulorengana. Hori baita gerturatzeko ezagutzen duen modu bakarra. Etorkizunean modu hori bera erabiliko du beste har batzuekin jolasteko eta bikotea erakartzeko. Zalantza egin ondoren, amaren errapera itzuli da. Ez titia hartzeko, babes bila baizik. Moxalei, hortzak hazten zaizkienean, nahi gabe amari min eman diezaiekete errapetik heltzean. Bigarren abisua sendoa izan da. Txikiak ez daki zergaiti den lorerentzat hain interesgarria zuaiska hau. Hainbat teknika erabili behar dira landar ezberdinak jan ahal izateko. Moxala aitaren gandik babestu behar duela uste du lorek, agian etzanda zegoelako. Itaia ama eta aitaren gana itzuli da, indar eta pintxoren gana. Urputzuaren inguruan zeudela zuaiskartean, beraien taldean astu egin ziren, eta itaia urduri jarri eta bere amaren atzetik joan zen. Pintxo simaurra aztertzen ari da. Har batena dela usaintzean, haren gainean kaka egin du. Zaldiek ez dute lurraldea beretzat hartzen, baina bakoitzan non dabilen jakiteak arazoak saihesten ditu. Proba atletiko berriak. Itaiak bere amarekin zuen harreman estua berrartu du. Hori ez da ohikoa. Zaldiek alabak usatu egiten dituzte lehen ielaldian. Une horretan familia utzi eta beste zaldi baten bila joaten dira. Horregaitik iaz, Itaia Zabalengana joan zen, eta noski Moxala Zabalena da. Moxalak jada badaki ezin duela helduen eremuan sartu, eta kontu handiz aztertzen ditu eremuaren mugak. Bakoitzaren eremua errespetatzea oso garrantzitsua da bakean bizitzeko eta talkari gabe modu sinkronizatuan mugitzeko. Zabalek bere alaba eta Itaia berreskuratu nahi ditu, baina Pintxok ez dio uzten. Beste leku lasaiago batera daramatza, baina Zabalek jarraitu egiten die. Usaimenaren bitartez arrastoa jarrai dezake.
Zabalek ez du etxiko bere familia berreskuratzeko lanean, naiz eta Pintxok haiek lekuz aldatu edo bera usatu nahi izan. Zabalek 6 urte besterik ez ditu, eta hau bere lehenengo familia da. Pintxorekin izandako talkaren ondoren, badakiaren eskarmentuari ezin diola aurre egin, hala ere ez du etsi nahi. Tentsio handiko uneetan, behorrak bildu egiten dira. Pintxok ez du borrokarik nahi, nahiago du leku lasaiago batera alde egitea. Baina Zabal zelatan sumatzeaz nazkatu da. Pintxok une oro daki Zabal non dagoen. Indarrek aurten ez du moxalik eduki. Baliteke horrek lagundu izana Itaiarekin duen harremana berreskuratzen, eta baitaren moxalarekin ere. Txikiak amonarengana errespetuz gerturatzen ikasi baitu. Pintxok zaldi zaintzailea denez, moxala bildu du. Naiz eta bere alaba ez izan. Taldea beste eremu batetara doa eta txito aurreratu eginda arriskurik ez dagoela ziurtatzeko. Normalean, zaldiak taldearen atzeti doaz, baina arriskua somatzen baldin badute aurrek aldean jartzen dira. Eki batu zaie bere moxala lotan utzi ondoren. Lehenengo egunak igaro ondoren, behorren erantzunkizun bakarra moxala elikatzea da. Behorrek moxalak ez galtzeko ahalegina egin behar dute. Bestela, aita etorriko zaie bila. Baina txitok ezin du aldi berean leku guztietan egon. Ekiren moxalak badaki beste behor eta zaldien eremua errespetatzen, eta nor saiestu behar duen. Haziala, behorrak zorrotzago bihurtzen dira eremuari dagokionez. Adinarekin, jaioberriak babesteko funtseskoa dela ikasten bai dute. Bi hilabetetik aurrera, moxalek beren kabuz bilatzen dute janaria, lagunak egiten dituzte, amaren beharrik gabe. Moxaleme eta behoken jolasak hurbiltasunean eta sinkronian oinarritzen dira. Ez dira borroka jolasean aritzen moxalar eta zaldikoak bezala. Bi moxal hauek emeak dira biak, badirudi oso harreman ona dutela, batera mugitzen baitira. Izarren moxalak eta bere anaiak harreman estua dute.
Harren arteko harremanak estuagoak eta iraunkorragoak dira hemen artekoak baino. Heldutasun sexualera iristen direnean, nerabeek familiak uzten dituzte. Senideen arteko nasketa saiesten da horrela. 8 beoka gaztea Gabonen taldean bizi da. Bere lehenengo ielaldian dago eta harren usainak erakarri egiten du. Hala ere, Gabonek kasurik egiten ez dionez, beste zaldi baten bila ari da. Txitok aurkitu du. Iel ote dagoen egiaztatzen ari da. Bai, Flemen eginez ziurtatu du hala dela. Estaltzen duen bitartean geldirik egonda. Taldetik alde egiten duten beokak berehala geratzen dira ernari, baina zaldikoek ikasketa luzea dute aurretik, zaldien gaitasunak eta konstantzia lortu arte, eta bitartean elkarrekin ibiltzen dira. 4 urteko bi zaldiko hauek oraindik gaztegia dira beraien taldea izateko, baina lagunonak dira eta mundu aztertzen ari dira elkarrekin. Zaldi heldua izateko urteetako ezagutza behar da, guzti hau jakin behar dute. Liskarrak nola saiestu, beste har batzuekin nola jokatu, moxalak nola babestu, saiestu beharreko tokiak ezagutu, larrialdietan familia nora eraman behar duten jakin, behorrak nola erakarri eta noiz har dezaketen atseden. Horiez gain, taldea etengabe zaindu behar dute, eta horretarako heldutasuna behar da. Gutxienez 7 edo 8 urte izan behar dituzte. Harren arteko harremanak jolasaren bidez indartzen dira eta komunikazio gaitasuna garatzen dituzte. Askotan, harreman estu bezain iraunkorrak dira eta emeak agertzean bakarrik sortzen dira arazoak haien artean. Talde egonkorrak normalean aukeratutako eremuetan bizi dira, etxe eremuan, baina bikoterik gabeko zaldiko taldeak harata ona ibiltzen dira, taldeko aldaketa sozialak naiz gertaera gertutik jarraituz. Bizi 4 urteko beste zaldiko bada, eta une honetan emeak bilatzeko interes handiagoa du beste harrekin jolasean aritzeko baino. Bizik zorionez putzu aurkitu du. Putzuk bere jatorrizko taldea utzi du eta orain nerabezaroko maitasunaz gozatzen ari da. Hala ere, biziren gaitasun sozialek ez dute bat egiten bere nahiekin. Jolaskide bezala ari da tratatzen putzu, eta ez bikote bat balitz bezala. Nerabeen arteko maitasun horiek maiz porrot egiten dute. Zaldiak bere bete beharrak ez dituelako behar bezala betetzen. Baina arduratsua baldin bada, bizi osorako bikote bilakatzen dira. Gure bizi horretarako oraindik gazte xamarra da. Zoro 6 urteko zaldikoa da. Neguan topatu zituen bitxi eta izpi behokak, janaria urria zenean eta taldeak sakabanatuago zeudenean. Bitxik eta izpik ez dute moxalik. Oso gutxi jaio dira urten 2 urteko lehortearen ondorioz, eta moxalik ez izatean ez dute zaldi baten babesik behar. Hala ere, zoro atzeti dute, behokak erakarri nahiean. Egun batean, 2 behok hauek txito ederrarekin topo egin zuten, zaldi helduagoa eta eskarmentu duna. Une horretan, behokek zoro bakarrik utzi zuten. Behorrek gustuko zaldia aukeratzen dute. Moxalak elikatzeko alduten guztia jaten dute eta arriskuetatik babesteko zaldiaren beharra daukate. Txito zorionekoa da urten, 3 behor pare berriek aukeratu bai dute.
Bitxik eta izpik eremua partekatzean lagunak direla erakusten dute. Taldea utzi berri duten urdin eta jauzi ere elkarren lagun onak dira. Tormantosek ere bere taldea utzi zuen zaldi bat aurkitzeko eta urtebeteko aizpa Kuakosek jarraitu egin zion. Berriak dira Txitoren taldean eta ez dute inor ezagutzen. Segurtasun faltak areagotu egiten ditu maitasunezko hartu emanak, gurekin gertatzen den moduan. Zenbat eta estuagoa izan harremana, denbora gehiago egingo dute elkarrekin eta sinkronizatu egingo dira. Zaldi baten luzera baino tarte txikiagoan partekatuko dute banakako eremua. Harreman estu eta maitekorra izan behar dute horretarako, euliak uxatzeko bestearen gorputza erabiltzen dutenean bezala. Baina bitxiri ez zaio Kuakos gerturatzea gustatzen. Bitxi 6 hilabete zituenean galdu egin zen eta urtebetez basoan bakarrik bizi izan zen. Nerabezaroan lagunak egiteko aldia galdu zuen eta baliteke horregatik zaila izatea beretzat lagunak egitea edo talde bateko kide bilakatzea. 8 urte ditu eta Izpi da bere lehenengo lagunon eta bakarra. Izpik Kuakos gaztea ezagutu nahi duenean eta horretarako Tormantos alde batera mugiarazi duenean, bitxi tartean sartu da, haien arteko harreman berezia babestu nahian. Orain, Kuakos urdinengana gerturatu da, gazteagoa da eta ez hain mizkina bere eremuarekin. Kuakos bere amarekin egingo luken moduan erlazionatzen da harekin, buruaren azpian edo iztarrondoan sartuz. Gauza bera egiten du Tormantos aizparekin, oraindik gaztetxoa da. Buruak batera dituztela jaten dutenean, lagunak diren seinale da. Tormantos eta urdin behokak dira eta ez daude ernari. Behorrek nahiago izaten dute adin eta bizi egoera bereko beste batzuekin elkartzea. Kuakosek urte beterekin lasai asko onartzen du Ekiren moxala gerturatzea. Ekiren moxalak primeran hartzen du titia. Amaren aurrekaldetik igaro, atzera begiraren paraleloan jarri, errapera hurbildu eta bultza egin esnia ateratzeko. Mugimendu horiekin ondorengo harremanetan maitasuna erakusten dute. Banakoen artean harreman estuak izateaz gain, taldearekiko leialak dira. Guztiak batera jan eta atseden hartzen dute, eta nonbaitera alde egiten dutenean, beren banakako loturak islatzen dituzten kokapen eta tarte jautsiz mugitzen dira. Alde egiten dutenean, edozein izan liteke lehena, ez dago lider finkorik. Baina zaldia, arriskurik ez bada, atzean joaten da. Taldea badoala konturatu ez diren gaztetxoa biltzeko eta atzekaldea babesteko. Hau gutxi da, 7 urte ditu eta lehenengo aldiz taldeko zaldia da. Bidaia eta bere semea bide batu zitzaizkion pasaden neguan. Bere zaldi izatearen eginkizunetan bide moxalarekin jolastea eta ura eztea dagokio, minik egin gabe eta pazientzia galdu gabe. Zaldikoek asko gozatzen dute borroka jolasean. Horrela, benetan borrokatu gabe indartsuena zein den jakiten dute. Aitaren egitekoen artean dago, semeak arte horretan hasi eta entrenatzea. Aitatzakoek ere berdin jokatzen dute. Zaldiei izugarri gustatzen zaizkie moxalak. Putzu honetan hainbat taldek egiten dute topo. Lehenik uretan eta ondoren lurrean garagarrak irabazteak euliengatik babesten ditu. Gainera, taldekide guztiak leku berean garagarrak irabaztean, usain bera hartzen dute taldearen batasuna areagotuz.
Untxiren taldea txilar artean desagertu da Pintxoren taldea putzura heldu denerako. Pintxok Zabal ikusi eta usatu egin du, baina behorrek txilar artean beste zerbait somatu dute. Ikertzen ari dira. Untxiren taldea aurkitu dute. Untxi gaztea bere talde urruntzen saiatzen da, baina Pintxo eta Zabalen taldeko behorrak hurbildu eta nahastu egin dira. Nahasmendu horretan untxi burutik eginda dabil. Ustekabeko topaketa horiek lerkorrak izan dira. Zaldiak larritu egiten dira eta are gehiago eskarmentu gutxi baldin badute untxik bezala. Egoera lasaitzean, Zabalek birka topatu du, baina behorra aldendu egin zaio. Ez dakigu zerbait hormonala den edo elkarrekin egon zireneko oroitzapenen bat gordetzen duen. Zabal bere alabaren gana itzuli da eta birkak bakarrik jarraitu du bidea, Erbiren taldetik gertu. Zulok titia hartzen jarraitzen du. Zeruak ez du moxalik izan aurten, horregaitik ez dio titia kendu oraindik. Birkak ere ez du Erbi inguruan nahi. Birkarentzat ez da egoera ona. Moxalekin bakarrik ibiltzen diren behorrek askotan galdu egiten dituzte. Normalean, zaldiek hartatuko lituzketen istiluei berak egin behar die aurre, eta horrek moxalak behar duen elikaduran behar bezain ondo aritzea zailtzen dio. Txitok ikusi du, baina ez duenez erantzunkizun gehiago nahi, usatu egin du. Zaldi heldu batek bere erantzunkizunak betetzeaz gain bere mugak zeintzuk diren badaki. Txitok beltzi ospa egiteko esaten dio eta hau bere taldera itzultzen da. Ohikoa da, gatazka baten ondoren, zaldiek beren taldea batu eta leku lasaiago batera joana izatea. Horretarako, lepoa luzatuz, burua behera jaisten dute, behorrek ezagutzen duten keinua. Pintxo eta Zabalen arteko etengabeko gatazkak direla eta denak nazkatzen ari dira. Zabalek beti kontuan hartzen du zenbateko tartera egon daiteken Pintxoren taldetik, eta aldi berean zein distantziatara bere taldea zaintzera ere iristeko. Zaldi eta behorrei ez zaizkie gatazka gustatzen, edo saiestu edo konpondu egiten dituzte. Zabalek Pintxok behar duen tartea errespetatzen du, hala ere noizean behin Pintxok geroz eta amorru gutxiagorekin usatu egiten du. Loreren moxal pintxoa ez ezagunez inguratuta dago. Hau ez da bere taldea. Non dago Lore? Non dago Erbi? Moxal beltza beraren gana doa. Baina Zabalek geldiarazi egin du. Pintxok Zabal onartu du,
Bera behorrekin dagoen bitartean, Zabalek lagun diezaiokeelako. Amorru garrasiak diruditen arren, gehiegi ez hurbiltzeko abisuak baino ez dira. Pintxo, Zabal eta Gabon, hirurak zaldiak, simaur tontor bat usaitzen elkartu dira. Hankak eta bere anaiak arretaz begiratzen dute Gabonek egoera nola kudeatzen duen, ikasteko beste aukera bada. Izarri ezaizkio harren kontuak interesatzen, eta beste leku lasaiago batera doa. Pintxo badoa Zabal Gabonekin utziz. Gabon bere taldeagatik kezkatuta eta urduri xamar bai dago. Simaur tontor gehiago ikertzen jarraitzen dute elkarrekin. Zortzi, Gabonen taldera itzuli da abentura pare bat izan eta gero. Birkak ere hala egin zuen iaz, eta Zabalen taldera itzuli zen. Askotan behokek urte pare bat behar izaten dute, zein taldetara elkartu nahi duten erabakitzeko. Gabonek eta Zabalek simaur gehiago aurkitzen dute, baina elkar ulertzera iristen dira. Hala ere, badaezpada, Gabon beste zaldien eta bere taldeko behorren tartean jartzen da. Semetzakoek arretaz begiratzen dute. Zaldientzako, simaur piletan garrantzitsuena, zein usain nabarmentzen den antzematea da. Gainean kaka eginez, bertan daudela jakinarazten baidie gainontzekoei. Simaur inguruan elkartuz, zaldiek txandaka kaka egiten dute simaur mendiak eginez, bere simaurraren usainagatik elkar ezagutzeko. Gabonek 6 urte ditu, atsegin bezain baketsua da. Zaldi bikaina izan da bere taldean. Izar jakintsuak Gabon aukeratu du aurten. Kuakoz gaztea hiel jarri da, eta ara eta ona dabil aztoratuta. Erbiren talde aurkitu du. Bertan, Loreren moxalak interes goiztiarra erakutsi du Kuakosekiko. Lorek usatu egin du. Ez du Erbi partekatu nahi. Erbik hiel dagoen behor bat usaindu du eta Loreren gana da, baina ez, Lore ez da, Kuakos gaztea da. Aztoratuta daude, eta kortejo egiteaz ahaztu dira biak. Zaldiaren aurrean gelditu da, eta zaldia gainean jarri zaionean balantzaka hasi da. Zaldiaren bultzada geldirik eusteko nahiko indarrez bai du. Zulo aitaren gana gerturatu da. Moxalak Kuakosi jarraitzen dion bitartean. Erbik Kuakos inguratu eta taldera bideratu du. Baina Lorek ez du Kuakos taldea nahi. Lorek begiratzen ez duenean, Moxalak Kuakosi jarraitzen dio zuhaixka artera. Bertan, haren pixa usaindu eta pixa egin du gainean, eskarmentu dun zaldien antzera. Gorteatzen ere saiatzen ari da. Baina Kuakosek ez dio jaramonik egiten.
Erbi kuakoz estaltzen saiatzen da berriro. Zulo aitaren gana gerturatu da berriz, ahoa behin eta berriz zabalduz, moxal txikien antzera. Arnasa hartzera gelditzen den bakoitzean, Zulok badirudi bere babesarekin kontsolatu nahi duela. Moxal honek ez du amore ematen. Tormantosek urdin eta jauziren konpainia bilatu du beste behin ere. Adin berekoak dira eta ez daude ernari. Txitok hiel dagoen eme bat usaindu du. Bitxi dela uste du. Flemen eginez, behorren pixa usaindu eta hiel daudela antzematen dute. Hala ere, zaila egiten zaie zein behor den jakitea. Txito bitxi dela tematuta dago, baina honek ez dio estaltzen uzten. Txito itzule egiten da, irrintzitxoak egiten ditu behorra erakartzeko. Urdin gerturatu zaio, baina txitok usaintzen duenean ez dagoela prest uste du. Jauzik interesa du, baina Tormantos tartean sartzen da. Hiel dagoena jauzi dela konturatu da. Hemen dator berriz ere Tormantos. Jauzi gorteatzeko asmoz, Txito bere sorbaldaren ondoan jartzen da, perpendikularrean. Horrela, oker egonez gero, ez du ostikadari jasoko. Baina oraingoan asmatu du. Urdin ere interesatzen zaio, baina bere sudurrak ezetz dio. Baliteke hiel faltsua izatea, jauzi bere laguna hiel dagoelako. Bera bezalako eskarmentudun zaldiek badakite bat eta bestea bereizten. Zaldiek beraien pixarekin hielaldiko emearen pixaren usaina neutralizatzen dute. Erbik eta Pintxok topo egin dute. Ostikaren eta garrasien bitartez, kontu zibiltzeko esaten diote elkarri, guzti zurrundu gabe. Behorrik ez dago inguruan eta jolasten hasi dira. Zaldien arteko harremanak ez dira finkoak, egoeraren arabera aldatzen dira. Zulok eta Lorek, erbirekiko maitasuna burua iztarrondoan sartuta adierazten dute, moxalek egiten duten moduan. Usainduz, baieztatu ohi dute beraien arteko lotura. Pintxoren taldea aldemenean dago eta Pintxo zeintzuk diren ikertzera hurbildu denean, tentsioa sortu da erbiren moxalarengana gehiegi gerturatu delako. Zaldien arteko liskar gehienak, laburrak, zaratatsuak eta irabazlerik gabekoak izan ohi dira. Ez dira gatazkak, ez lehiaketak. Zaldiek taldeen osotasuna babesteko duten ausardia erakusteko modua baizik.
tentsio une horien ondoren, aharrausi egiteak matraila erlaxatzen laguntzen die. Zulo berriro Erbirengana gerturatzen da nahaspilaren ondoren, eta aitarekin duen harreman estua erakusten du. Zulok, moxal batek, amari egiten dizkion maitasun keinu berberak erabiltzen ditu. Lore, zaldiarengana atseden hartzera etortzen denean, moxala gurasoen artean jartzen da bien babesa eta maitasuna jasotzeko. Atseden hartzeko, taldekideak elkarrengana gehiago hurbiltzen dira. Norberak behar duen banakako eremua aldatu egiten da jardueraren arabera. Horregatik, atseden hartzeak maitasuna erakusteko aukera eskaintzen du. Bata bestearengandik gertu jartzen direlako eta maite dituztenen usaina hartzen dutelako. Tormantosek urdinen bizkar gainean jarri du bere burua konfiantza osoz. Badirudi Tormantosek harreman estuak gustoko dituela. Atseden hartzen dutenean, beraien arteko harremanak argiago antzeman daitezke. Ez bakarrik zeinekin dagoen ikusita, beraien arteko maitasun keinuak ere ikusiz. Burua bestearen lepo azpian sartzeak. Atzera begira haren paraleloan jartzeak. Edo bestearen iztarrondo usaintzea besteak beste, moxalek titia hartzeko erabiltzen duten mugimendu teknikan dute jatorria. Titia kentzen zaienean, mugimendu horiek beren eginkizuna galtzen dute, baina maitasuna adierazteko keinu bilakatzen dira. Taldearen batasunari eusten dioten harremanak, aldatu egiten dira adinaren, egoera hormonalaren eta bakoitzaren bizi garaiaren arabera. Amarekin duten lehenengo harreman estu bezain berezitik abiatuta, moxalak gaitasun soziala garatzen eta zabaltzen doaz, bakarrik elikatzen ikasten duten heinean. Nerabeak direnean, esperientzia askoren bidez, harreman sozialen goraberak ikasten dituzte. Bizitzan aurrera egitean, harreman iraunkorragoak eta beren taldeak sortuko dituzte. Atsedenaldia bere ahizparekin duen harremana indartzeko erabiltzen du ekik. Ahizpak ia kasurik egiten ez badio ere. Baina baliteke izpi talde honetara ekirengatik etorri izana eta bitxi jarraitu izana. Beraien arteko harremanei esker, erabakiak hartu eta bizitzara ikitzen dute behor eta zaldiek, elkarrekin seguru eta bakean bizitzeko. Zaldiek, ia beti adi egoten direnez, minutu batzuk alde batera etzanda lo sakon egin beharra daukate, egunean zehar bizitakoa barneratzeko. Ama eta alabarekin batera, itaia atseden hartzen ari da. Hirurek modu berean jarri dute burua. Pintxok irrintzi bat entzun du, baina zabali utzi dio zer gertatzen den aztertzen. Bera taldean gelditu da. Behorrak eta bi zaldi heldu elkarrekin bizi diren taldeak bereziak izaten dira. Arrazoi ezberdinengatik has daitezke talde berean bizitzen, eta ohikoa izaten da zaldietako bat behorrekin gelditzea eta bestea inguruko kontuez arduratzea. Pintxok eta Zabalek beti haserre ibiltzen ziren arren, elkarlanean bizitzea erabaki dute.
Zororen maitasun istorioak amaiera laia izan du. Udazkenean izpi eta ondoren bitxi beraren gana itzuli ziren. Agian, Txitoren talde handian ez zeudelako eroso.